etorri Nortasuna Sarean 2024 jardunaldira. Jardunaldi hau Tapuntu kooperatibatik antolatzen dugu urtero, aurten 9. aldiz, eta jendarteari modu irekian, doan eta euskaraz zerbait eskaintzeko ideia horretatik jaio zen, eta hemen jarraitzen dugu lehenengo eguneko gogo eta ilusio berberarekin. Eta sarrerako azalpen hauek emanda, murgildu gaitezen adimen artifizialaren itsaso honetan. Ez dakit inork erabili duen inoiz GPT bat edo chat GPT 4, da dago posibilitatea espezializatuta dauden GPT guzti horiek erabiltzeko bai. Eta orduan azkena hau izango zen, datu desberdinak erabilita, arkitektura berdina erabilita, aplikazio berriak atera ditezken bateula, ateratzen aplikazio bakoitza, ez dakitze sortu dula edo jende askoz inteligente badala, baina ez, klabea da, datuak dauzkate eta datuak badauzkazu, azkenean aplikazio berriak sortu ditzakezu. Datuak dituenak boterea izango du. Adimen artifizialaren ozeanoan murgilduta gaude eta komunikazio plangintza eraginkorrak sortzeko ez dugu iparra galdu behar. Azkenean itsasargiaren bila gabiltza, baina hauek tresnak baino ez dira. Gure diseinuan eta gure kudeaketan beste gauza batzu kontutan hartu behar ditugu. Loop jaio zen 2020an, Mondragon Unibertsitateak nire bilankideei bota zieden erronka bat, eta zen inteligentzia artifizialarekin, text-to-speech teknologiarekin zerbait egitea. Momentu horretan ezagutu zuten biste bajuko pertsonak, eta hor pentsatu zuten zer egin zuten. Eta hirurak batera Loop sortu zuten. Gaur ikusi ditugun hainbat adimen artifiziala baliatuz, lortu dugu 6 pilotari ezberdin nahastu, behaiekin pilotari bat sortu, pilotari hori nahi genuen euskalduna izatea, euskal kutsua ere izatea, gero pixkat politiagoa izateko edo guapogoa izateko Jon Kortajarena erabili genuen. Eta horri esker lortu genuen erremontari, ez? Gaur egun teknologiek eta adimen artifizialek kulturan homogeneizaziora eramaten gaituzte, ez da tokian garatutakoa, ez dauzka gure kultura referentziak txertatuta ez, eta hizkuntza euskera ondo aritzeko zailtasunak ditu datu faltagatik. Testuinguru hortan, iazko udaberrian adimen artifizialaren eztanda betean, elkarrekin pentsatzeko jardunaldi bat antolatu genuen Badalaben baitan.